Goizetan hartzen duzun kafearen usainean dago, erabiltzen duzun xaboian, hortzetako pastan. Baina bere eragina egunerokotik harago doa. Etorkizuneko energia garbiaren atzean dago, farmako berritzaileenen formulan, eta autoetan edo espazio ontzietan erabiltzen ditugun material ultraerresistenteen garapenean. Jakina, kimikaz ari gara, atomoak, molekulak eta konposatuak ikertzen dituen zientziaz. Existitzen den guztia osatzen duen oinarrizko zera hori. Haiek eta haien arteko erreakzioak guztiaren oinarrian daude. Kimika dago kirol zapatiletan, arinagoak egiteko eta gehiago irauteko. Kimika dago elikagaietan, kontserbazioa eta zaporea hobetzeko. Eta noski, kimika dago edaten dugun uraren purutasunean. Kimika ez da soilik laborategiko kontu bat, leku guztietan dago. Sua errekuntza erreakzio kimiko bat da, erregai baten oksidazio azkarra beroa eta beste substantzia batzuk sortzen dituena, hala nola kea eta gasak. Eta kasu honetan urte-urren bat ospatzeko ere balio du. Euskal Herriko Unibertsitateko Kimika Fakultateak 50 urte bete ditu aurten eta gaurko saioa aprobetxatuko dugu zorionak esateko, noski. Baina baita mende erdi honek eman duena ezagutzeko eta hor barruan egiten dutena jakiteko ere. Has gaitezen! Kaixo, Jon Mattin, zorionak lehenengo eta bain 50 urte. Mende erdi ez da? Mende erdia, bai, eskerrik asko. Kimikaren arloko aurrerapen zientifikorik garrantzitsuenak azken 50 urte hauetakoak zeintzuk izan direla, esango zenuke? Kimika egiteko modu berriak garatu dira, azken urte 50 urte hauetan, katalizatzaile berriak garatu dira, sintesi kimikorako erreakzio kimiko desberdinak ere garatu dira, horrek molekula berriak garatzeko eta diseinatzeko aukera ematen digu, eta modu horretan farmako berriak ere garatzeko erabilgarriak izan dira. Ikaragarri aurreratu ez da kimika. Eta horretaz gain ere, esango nuke, hemen gure fakultatean bereziki materialetan ere onak garela, eta polimero edo plastiko materialak, jasangarritasuna, energia berriztagarriak, horretan, material berrietan, garapen handia eginda. Orduan, esango nuke horiek izan direla nolabaiteko ekarpen nagusietako batzuk. Zuek ere, izan ere, egin duzue, ez? Aurrerapen horietan guztietan ekarpenik, ez da? Zein aipatuko zen dituzke? Bai, seguro batzuk ahaztuko ditu dela, zeia duela 25 urte egindakoan ni oraindik oso gazte nintzen da, ez ditut oso buruan ez, baina materialetan bai esango nuke, gaur egun asko entzuten da, ez, teknologia kuantikoen inguruan, hor gure ekarpentsua ere egiten ari gara. Sintesi kimikoan esan duguna, ez, kimika organikoan edo kimikaz organikoan ekarpen handiak egin dira materialetan eta farmakoen diseinotan, eta gero bereziki ere esango nuke lehen aipatu dudana. Jasangarritasunean berriztagarriak diren polimeroak garatzen gure ekarpena
hori behar bada duela 50 urte etzen kontuan izaten, jasangarritasuna hitzik ere behar bada ezen erabiliko, gaur egun kontuan izan behar da, jasangarritasuna. Eta guretzako oso garrantzitsua, kimikak ekarpen asko egin dizkio gizarteari azkeneko 250 urtetan, baina dena ez da izan pagotxa bat, eta badakigu material batzuk kutsakorrak izan direla, orduan gaur egun kimika ere bada ez bakarrik problema, baizik eta problemaren soluzio. Bueno, Jomagin, zure baimenarekin, dekanoaren baimenarekin, kuskusiatu egingo dut, zer aurkitzen dudan fakultatearen barruan. Oso ongi, bidai hona izan. Gero egon gora berriz ere, ezta? Hori da. Gero arte. Gero arte, agur. Kaixo, barkatu, Ari? Ari naiz, bai, zera. kaixo. Bueno, ander, gero ikusiko. Gero artean, bueno, polimeroekin egiten duzu lan hemen, Bai, batez ere, polimeroa zer den esan beharko dugu, behar bada lehenik, ez da? Norbait izango delako ez dakiena. Bueno, polimeroak igual ez ditugu ezagutzen, baina plastiko esaten baizu, seguro sonatzen izula, ez? Hori bai. Polimera ditugu gure bizitzan edonon, bai, ez, betaurrekoak dira polimeroina daude, eta polikarbonatoa, edo gure erropatan baita polimera ditugu, dira fibra batzu, baina gehienetan dira polimerikoak. Orduan, polimeroa edonon aurkitzen dugu, bai, medikuntzan, bai, toki askotan dago polimeroak. Esan daiteke, ez da? Zuek egiten duzuna da, bi gauza, polimeroak alde batetik sortu, sintetizatu, eta gero, haien bizitza erabilgarria bukatzen denean, polimeroekin zer egin. Bai, guk bentsatzen duguna da, bai polimeroak asko eta asko produzitzen dira, egin duterako gure bizitza jasangarriagoa. Baina badakigu polimeroekin o plastikoekin arazo badakagula. Ugari. Orduan saiatzen gerana da, gaur egun ditugun plastikoiei, soluzio bat ematen, ez usteko hor bertederotan eta zehozer egiten plastiko horiekin, eta baita badakigu horietako plastiko batzuk oso zaila direla birtziklatzen. Orduan saiatzen gara plastiko berri batzuk egiten, birtziklatzen errazago direnak. Eta hor sartzen da kimika. Hor sartzen da kimika, bai. Kimika nola ematen zaio irtenbide bat, dagoeneko balio zuen polimero bat, edo zertan saiatzen zare? Gu saiatzen gerana da, adibidez, kamiseta batetikan beste kamiseta bat egitea. Ze badakigu hor badagoela demanda bat. Orduan, normalean kamisetak edozein plastiko egiten dugunean erabiltzen dugu petroleoa. Eta petroleoa urria da. Orduan saiatzen gerana da plastikoiek berrerabiltzen, baina aplikazio berdinean. Zergatikan hor badakigulako demanda badagola. Lehen gaia sortu. Hori da. Eta irakurri dut, enpresa bat ere sortu duzula, ez? Zuk eta bueno, bi sortu dituzue. 5 urte sortu genuen enpresa txiki bat, poliki deitzen dena, polimeroen birtziklapenean aritzen dena, eta aurten sortu dugu beste enpresa bat, deitzen da BEA 3D imprimazioan fokalizatzen dena. Beraz, zuenak bezalako enpresak sortzen dira, fakultatetik, baina hainbat erakunde ere sortu izan dira, ez da? Azkeneko 50 urte hauetan. Harrobi emankorra da, kimika fakultatea. Bai, askotan fakultatean egiten dugu ikerketa basikoa, bai, eta orduan askotan oso urruti gaude enpresetatikan. Bai, hemendikan fakultatea sortu dira beste zentro batzu, Polimat, Sidetek, Nanogune, orduan zentro horietan baita egiten da traslazio hori polimeroen inguruan pixka bat hemengo enpresetarako, baina baita kanpoko enpresetarako, orduan. Ederki ba, eskerrik asko Aritz. Zuri. Kimika fakultatea ez da eraikin bat soilik. Irakaskuntzari eta ikerketari eskainitako erakunde bat da. Ikerketa horren zati bat hemendik metro gutxira egiten da, Josemari Korta zentroan. Gaur, katalisi metodo jasangarriagoak bilatzen dituen laborategi bat bisitatuko dugu. Kaixo Arkaitz, hau laborategi bat da, ez da? Ez dirudien arren izan ere hauek presio lapikoak ematen dute, baina laborategi batean gaude, ez da? Bai, laborategi bat da eta hemen egiten da erresonantzia magnetika nuklearra. Gure ikerketa taldea da katalisi jasangarria, metodoak eta sintesia. Eta zer dago? Izen horren atzean zer egiten duzu, Gure helburu nagusia da katalisi jasangarria ikastea. Eta honen arloan oso importantea da, gero, konposatu kimikoak prestatzeko erabiltzen ditugun tresnak jasangarriak izatea. Eta orain adibidez hasi gara ikasten argia erabiltzen katalizatzaile gisa eta fotokatalizearen arloan hasi gara
ikasten baita ere guk garatzen ditugun metodak, horien esparruan kokatzeko baita ere, eta gero ona etortzen gara, ziurtatzeko guk prestatzen ditugun molekula, konposatuak, guk nahi dugun molekulak diren ala ez. Ea, pentsatu duguna ongi irten den, eta hemen barruan frogatzen duzu hori. Hori, laginak prestatzen ditugu eta gero ateratzen diren espektroak aztertu eta gero badakigu gure molekula den ala ez, edo erreak bestera batera esan da, guk garatzen ditugun erreakzioak gertatu diren ala ez. Honen bidez, konprobatzen dugu. Besteak beste farmakoak dira, ez? Hemen barruan begiratzen edo testatzen dituzuenak, ez da? Farmakoa edo baita ere, konposatu organikoak oso importanteak dira, kosmetika arloan, agrokimikan baita ere, pestizidak izan daiteke. Askotan esaten da, kimikariak baduzuela zerbait sukaldaritik, ez da? Azkenean, errezetak eta egiten dituzuela, ez da? Batzutan jarraitzen ditugu konposatuak ezagunak direnak prestatzeko, baina beste batzutan guk asmatu behar ditugu errezeta berria. Pausoak. Hori, konposatuak ezagunak ez direnak prestatzeko. Eta horregatik halako ekipamenduak guztiz beharrezkoak dira, ziurtatzeko guk egite, imaginazazu, zuk prestatu duzun tarta, benetazkoa dan txokolatezkoa, ala ez, hemen frogatu behar duzu bestera batera, esan da molekulak aztertzen. Konparaziona, eskerrik asko Arkaitz. Zuri. Eneko Aldaba eta Josu Bara kimikari organikoak dira. Euskal Herriko Unibertsitateko laborategi horietan bertan egin zuten doktore tesia. Gaur egun sendabiderik ez duten minbizien kontrako konposatu kimikoak garatzea zen haien ikerketaren helburua. Ja unibertsitatean esan dezakegu ikerketa bukatzen ari zen, eta hurrengo pausuak, farmako baten hurrengo pausuak, hau da, animalietan proba gehiago egitea, proba toxikologikoak ere animalietan, inkluso gizakietara probak egiteko, ja unibertsitatean zail zen egitea, beraz, behar zuen beste egitura bat, eta horregatik pentsatu genuen enpresa sortzea. Josuk eta Enekok lehen startup bat sortu zuten eta zenbait patente erregistratzera iritsi ziren. 2015 urtean, Onkomatrixen babesa jaso zuten, minbiziaren kontrako konposatuak garatzeko aukera emango zien enpresa berri bat sortzeko. HDAC6 proteinak beste proteina batzuen aktibitatea erregulatzen du. Zer gene aktibatu edo desaktibatu behar dituzten agintzen die. Proteina horren funtzionamendu okerra, zenbait minbizirekin lotuta dago, hala nola, biriketakoa, pankreakoa eta zenbait linfoma. Kimatrixen garatu duten lehen konposatuak, HDAC6 proteina blokeatzen du. QTX 125 molekula hau Kimatrixen eraman genuen lehenengo fase prekliniko regulatorioen eraino. Toxizitatea neurtzea, bi modelo animalietan. Printzipalki erabiltzen da ratoia eta txakurrak. Hau beharrezkoa da, gero gizakin probak egiteko. Farmako bat garatzeko prozesua luzea eta garestia da. Hemen, lehenengo pausoak ematen dituzte, ezagutza sortu, printzipio aktiboaren kantitate txiki bat fabrikatu eta haren eraginkortasuna eta segurtasuna frogatu animalia ereduetan. Ondoren, enpresa farmazeutikoetara jotzen dute fase klinikoak aurrera eramateko, entseguak gizakiekin. Lehenengo pausoa, konposatuaren sintesi bidea diseinatzea da, sukalde batean errezeta izango litzatekeena. Jarraian, laborategi honetan sintetizatzen da. Erreaktiboak pixatu, erreakzio kimikoak martxan jarri, purifikazioak egin eta disolbatzaileak lurrundu produktu solido bat lortu arte. Gero, analisi laborategira eramaten da, konposatuaren purutasuna ikusteko.
utilizamos una técnica que es el HPLC. Masa espektrometro honetan konposatuaren purutasuna aztertzen dugu eta ziurtatzen dugu lortu dugun konposatua benetan guk nahi duguna dela. Y determinamos que el compuesto que hemos obtenido pues es el que deseamos. Una vez ezarritako espezifikazioak eta estandarrak betetzen dituela argi dugunean, produktua gurekin elkarlanean ari diren erakundeetara bidaltzen dugu, proteinaren aktibitate saiakuntzak egiteko. Edo zeluletan eta animalietan eraginkortasun saiakuntzak egiteko. O ensayos de eficacia en células y en animales. Kimatrixen ikusi zuten, HDAC6 proteina horrek berak, zenbait gaixotasun neurologikorekin zerikusia duela. Rett sindromea, Charcot Marie-Tooth edo alboko esklerosi amiotrofikoa esaterako, eta konposatu berri bat diseinatzeari ekin zioten. Itu epigenetikoa berdina zen, baina erronka oraingoan burmuinera iristea zen. Izan ere, burmuina esi hematoentzefalikoak babesten du, substantzia toksikoak iristea eragozten duen muga moduko bat. Molekula on bat lortu genuen, QTX bat bostirua, eta molekula honek oso aktiboa zen HDAC6 kontra, oso selektiboa, eta baita ere gaitasuna zeukan, propietate farmakologikoak zituen, onak zituen, burmuinera iristeko. Lehen konposatua, minbiziaren kontrako farmakoa, fase klinikoaren atarian dago. Txinako agentziaren baimena lortu du, gizakiekin entseguak egiten hasteko. Bigarren konposatua berriz, gaixotasun neurologikoen aurkakoa, fase aurre klinikoan dago, erregistratzea falta da, eta urte pare bat barru, erabiltzen hastea da helburua. Bai, Sara? Kaixo, Iñaki. Aspaldiko, zer moduz? Ongi etorri. Bueno, una Fisikari bat, kimika fakultatean, kontraesarra da. Ez, laborategi honetan, elektroiak materialen gainetik nola mugitzen diren aztertzen dugu. Eta elektroi horiexek materialetan fase kuantiko exotikoak eragin ditzakete, edo baita ere erreakzio elektrokimikoak. Hortaz, zuek aritzen zareten eskala txiki horietan, fisika eta kimika eskutik doaz. Zer egiten duzu hemen? Hemen materialak eskala atomikoan aztertzen ditugu, eta gero galdetzen diegu zer efektu eragiten duten propietate makroskopikoetan edo beste eskala batzuetan. Baina pauso bat harago goaz, eta kimikan gaudenez, jakin nahi dugu nola transferitzen diren propietate horiek material hori oso eraginkorra izan dadin. Adibidez, ur molekula bat hautsi eta hidrogenoa lortzeko modu jasangarri batean. Eta hemen gainera hidrogenoa itsasoko uretik atera nahi dugu. Nola egiten duzuelan, eskala atomikoan? Tunel efektuko mikroskopio batekin. Oso punta zorrotza du. Izan ere, lente bat ezin dugu erabili, ikusi nahi dugunaren uin luzera handiagoa delako ikusi nahi duguna baino. Beraz ezin da ikusi, baina metalezko punta horrekin antzeman dezakegu, gainazala aukituz. Materia braille hizkuntzan irakurtzea bezala da. Eta gainera, tunel efektuaz aparte, indarren arteko interakzioa dugu. Hau da, indar atomikoen mikroskopio bat. Diapasoi txiki bat bezalakoa da. Gerturatzen denean vibrazioa aldatu egiten da, eta horrela jakin dezakegu nola dauden atomoak kokatuta. Eta elektroien fluxua ikusi. Hori da, hortaz elektroien egitura eta distribuzioa ezagutu bitzakegu aldi berean. Beldurra ematen dit, hau ukitzeak. Ixaizpien fotoemisio ekipoa da. Tunel efektuko mikroskopioarekin batera egiten du lan? Bai, tunel efektuko mikroskopioarekin materialak eskala atomikoan aztertzen ditugu, oinarrizko eskalan, eta ondoren informazio hori erlazionatu nahi dugu materialak funtzionatuko duen eskala errealarekin. Horretarako hemen aztertzen ditugu. Ixa-izpiak igortzen ditugu eta materialen osaeraren erradiografia antzeko bat lortzen dugu. Oso ondo, Sara, eskerrik asko, muy interesante.
Bueno, Jon Martin, edarki pasatu dut, gaurko bizitaldian asko ikusi eta ikasi dut. Besteak beste, kimikariak ez direla estereotipoak dioen profesional hori, ez da, substantziak nahazten, batazuriak jantzita, hori baino gehiago dira, ez da. Zarete, esango da. Nire kimikaria naiz, nire kimikari teorikoa naiz, eta zuk aipatu dituzun estereotipoietatik kanpo nagore, ez guk simulazioak ordenadore bidez egiten ditugu. Batazuria jantzita? Ez, batazuririk gabe. Bueno, eta ikasi dudan beste gauza bat da kimika edonon dagoela, eta kimikariak ere bai. Hemendik irteten diren kimikariak profil anitzekoak direla alegia. Hain zuzen ere, gure ikasle horiek enpresa eta lanbide askotan aurkitu ditzakegu, elikagaien analizietan, uraren analizietan, diputazioko laborategietan, gero ere bai, materialak garatzen, ikerketa zentruetan, baina horretaz gain, sektore bioteknologikoan, biomedikoetan, bizitari medikoak ere batzuk rekonbertitu zaizkigu, master bioteknologikoak eginez. Zerrenda oso luzea. Oso luzea, eta gero bai aipatuko nuke ere bai irakaskuntzan ere bai aurkitu ditzakegula, bai bigarren hezkuntzan, batxilergoan eta lanbide heziketan, eta orduan guretzako oso garrantzitsua, ze horiek dira hain zuzen ere gure hurrengo ikasleak gerturako. Ekarriko dituenak, erakarriko dituzten. Hori da, eta modu horretan zirkulua isten dugu. Oso, bueno, bai, Martin, eskerrik asko, eta zorionak berriz ere. Mila esker, eta nahi duzen arte. Kimikorik gabeko produktuak existitzen dira? Ez. Ikusten, ukitzen eta usaintzen duzun guztia materiaz osatuta dago. Eta materia hori guztia, bere oinarrian, taula periodikoan jasota dauden elementu kimikoetan bana daiteke. Elementu horiek izatez naturalak dira. Hori dela eta, zuzeu ere produktu kimiko bat zara. Ur, karbono, oksigeno eta beste hainbat elementu kimikoz osatuta zaudelako. Orduan, zergatik erabiltzen dugu kimikorik gabeko esamoldea. Normalean, esaldi hori erabiltzen dugunean, laborategian sintetizatutako osagaiez ari gara. Hau da, naturan berez aurkitzen ez diren eta gizakiak artifizialki sortu dituen substantziez. Edo bestela esan da, naturan aurkitzen diren molekulei egitura kimikoak aldatu zaizkien edo beste molekula batzuekin konbinatu diren osagaiez. Berez, kimikorik gabeko produktu bat eskaintzen digutenean, salmenta estrategia bat izan ohi da. Izan ere, produktu hori ere, bere osotasunean kimikaz eginda dago. Sukoia, korrosiboa, ingurumena kutsatzen duena. Produktu kimiko batzuetan agertzen diren piktogramak, abisuak dira horiek. Garbiketa produktuetan adibidez, ohikoak izaten dira horrelakoak. Erabiltzerako orduan tentu zibili behar garela adierazten dute. Enpresa honetan, garbiketa eta mantenimendu industrialerako produktuak egiten dituzte, eta piktograma kopurua murriztea dute helburu. Produktu kimiko jasangarriak egin nahi dituzte, eraginkortasuna galdu gabe, eta hori lortzeko estrategiari ekodiseinua deitzen diote. Ekodiseinua da, ingurumena, produktu eta zerbitzuen bizi ziklo osoaren fase guztietan kontutan izatea. Estrategia oso eraginkorra da produktu jasangarriagoak egiteko. Beti egiten duguna da fase guzti horietan inpaktua gutxiagotzea. Orduan, azken finean gure produktu finalak izango du arrisku txikiagoa eta ingurumenan eta osasunean inpaktu gutxiagoa. Sektore ezberdinetara bideratutako garbiketa eta desinfekzio produktu profesionalak egiten dituzte hemen. Elikagaien sektorerako, garbiketarako, industriarako, baina ahalik eta produktu jasangarrienak egiteko berezko formula bat garatu dute, kimika berdea eta bioteknologia elkartzen dituzte. Kimika berdea deritzona, eta hori da ohiko konposatu eta osagai kimiko arriskutsuak, toksikoak aldugunean murriztea edo ordezkatzea,
landaretatik eratorritako lehengaiak izan daitezke, adibidez, eta beste batzuetan ez daukagu aukerarik eta bai hartzen ditugula ohiko osagaiak, bai petroliotik eratorritakoak adibidez, baina bai saiatzen garela beti kontzentrazio minimoan erabiltzen. Kimika berdearekin batera, naturatik zuzenean hartutako mikroorganismoak erabiltzen dituzte garbiketa formulak garatzeko. Hala nola, bakterioak edo onddoak. Eta baita, mikroorganismoek sortzen dituzten entzimak eta biosurfaktanteak ere. Mikroorganismoak edonon daude, naturan edonon aurkitzen ditugu mikroorganismoak, eta egin dutena da denboran zehar egokitu egin dira, bertan aurkitu duten konposatuak aprobetxatzeko, degradatzeko, bai? Konposatu horiekin elikatu egiten dira eta horri esker garatu eta ugaltzen dira. Beraz guk egiten duguna da, naturatik isolatu egiten ditugu mikroorganismo horiek, bertan daudenak dira hobeto egokitu diren eta aktibitate eta espezifikoenak, kutsadura edo konposatu hori degradatzeko, hona ekartzen ditugu laborategietara, ikertu, onenak aukeratu, eta horiek ekoiztu egiten ditugu, gero gure produktuetan sartu eta garbiketa prozesuetan erabiltzeko. Laborategian egin dugu proba bertatik bertara. Ohiko garbiketa produktu bat alderatu dugu, mikroorganismoek sortzen dituzten entzimak dituen beste produktu batekin. Eta hau da emaitza. Mikroorganismoek sortzen dituzten entzimak uraizen modukoak dira. Zikinkeria osatzen duen materia organikoaren molekula konplexuak moztu egiten dituzte, zati txikiagotan deskonposatzen dituzte. Horrek garbiketa asko errazten du. Mikroorganismoak oso selektiboak dira gainera. Mikroorganismo bakoitzak zikinkeria mota zehatz bat deskonposatzen du, eta hori ere baliatu dute AIB enpresako laborategietan. Adibidez, elikagaien industriara zuzendutako garbiketa produktu bat garatu dute alergenoak deusezteko. Probagune honetan, elikadura enpresa bateko instalazioak simulatzen dituzte. Hemen probatzen dute alergenoen kontra garatu duten garbiketa produktuaren eraginkortasuna. Elikagaien alergiak, gero eta ohikoa dira gizartean. Elikadura sektoreko industriek kontu handiarekin lan egin behar dute gai honekin. Elikagai arrisku berri bat da, eta aurre egin behar diote. Lege baldintzak betetzeko eta segurtasuna bermatzeko. Orduan, guk garatu dugu produktu espezifiko bat alergeno horiei aurre egiteko. Garatu duten beste produktuetako batean, probiotikoak erabili dituzte. Probiotikoak ugaltzeko gaitasun handia duten mikroorganismoak dira, eta erraz inbaditzen dute edozein ingurune mikroorganismo patogenoei lekua kenduz. Azkenean, kontzeptua jogurten kontzeptu berdina da. Guk probiotiko duen jogur bat jatzen dugunean, nahi duguna da gure estetako edo gure lizeri aparatuaren osasuna hobetzea, ez? Kasu honetan berdina egiten dugu, baina gure gainazala edo gure ingurua osasuntsu bat nahi dugulako. Mikroorganismo probiotikoen abantaila da, garbitu ondoren gainazalean gelditzen direla, eta ingurune horretan patogenoek hazteko zailtasun handiagoa dutela. Gainazalak garbitu planeta zikindu gabe, hori da bioteknologia eta kimika berdea bateratzearen helburua. Datorren astean urrutira, oso urrutira begira jarriko gara. Bera Rubin behatokia martxan da, ekainetik. Aitzakia horrekin, teleskopiorik aurreratuenek nola funtzionatzen duten erakutsiko dizuegu. Eta gailu horien elementu eta pieza garrantzitsu asko egiten dituzten bertako enpresetan izango gara. Datorren asterarte, agur!